bai, anuntziarana naiz, Luia ondon sortua, Aiara aldean, beraz, goi nerbioian, orain dela 70 urte, parkatu, eta zer egin dudan, orain euskara ikasi dut, hori da nire nunbait nire balentria handiena, eta gero mitologia, euskal mitologia eta euskal mitologiarekin besteekin konparatuz eta mitologia aztertu dut. Ez dut erreza hori esatea, aspaldi dugu. Euskal mitologian gogoratzen dut, egin nuen lehen lana izan zen Bidarraiko arpeko zaindua, hori 1985 edo hor. Eta lehenago ikusia nuen liburu batean olako arpe bat bazela, eta han bazela estalagmita bat eta zaintu zela, eta jendea joaten zela hango uraz sendatzera. Eta horrek piztu zidan gogoa, hori ikusteko, kuriositatea zen alde batetik, ezta? Orduan ara joan nintzen eta alantxo bat egin nuen hortaz, eta geroztik segitu dut, sartu naiz gero eta gehiago, euskal mitologiako bilduma uste dut guztiak irakurriak ditudala, edo kasik, eta gero munduan nire eskura etorri diren beste mitologien berri ere konparatu dut, eta hola. Beraz, lehenengo publikazioa izan zen 1986an. Eta gero topatu nuen ere Zerkan. Zerkanek egin zuen 19. mendean, iparraldean bildu zituen Zupasterrean kontatzen ziren istorioak, eta hori zen serioski egin zen lehen lana euskal mitologiaz. Gizonak oso metodo ordurako zientifikoa egin zuen, eskatu zuen gauzak idazteko entzunak izan ziren bezala, posible zen izango, ez baitzen magnetofoirik, baina, haren asmoa hori zen. Puntako ideiak zituen olako lanak egiteagatik. Eta lan hori euskaraz bildua zen, euskaraz idatzia, baina ortografia eta 19. mendekoa ezen oraindik inundik ere batua edo homologatua, eta aski zaila da irakurtzeko. Orduan nik edizioa egin nuen oraingo grafiaz. Eta oso ederra da. Hori egin nuen berriz 86an, eta aurten berriz, hori agortua zen edizio hori, eta aurten berriz argitara eman dut pixkat nire ustez hobekituz. Mito bat zer den, diotenez, adituek diotenez, inork ez du definizio denentzat onargarria den definiziorik eman. Baina, nik simplera joango naiz, eta mitoa da edozein hiztegitan, mitoak baditu esan nahian hitz, ez da, desberdinak, ez? Baina guri dagokigunez da, edo gauza miresgarriak edo eroiei buruz, edo divinitatei buruz kontatzen den istorio bat. Mito oroz gainetik da kondaira bat. Nire hori ere oso klasikoa da, nire ustez mitologia da, beraz mitoen bilduma da, erlijio baten alderdi narratiboa. Gero badira erritoak, badira sinesteak, mitologia niretzat hori litzateke. Eta orduan mitoa hori kondaira bat da, ez ditu gauza arruntak kontatzen, baina gauza miresgarriak edo naturaz gainekoa esan genezake, baina mitoak kontatzen dituztenentzat naturaz gaineko nozioa ez da oso, ez dut uste naturala eta ez naturalaren muga egiten dutenik, eta hobe gainera. Baina, gauza harrigarria kontatzen ditu, eta gehien bat iraganean kontatzen da. Naiz eta gure kasuan iragan hori ez da baitezpada oso iragan urruna. Adibidez, izan liteke laminak etortzen zirela nire amamak kontatua, edo nire aititak kontatua, laminak etortzen zirela halako etxera bera gaztea zelarik. Beraz iragana da, baina badira beste mito batzuk, adibidez kosmogoniako mitoak, baina guk ez dugu halakorik edo beste bat. Baditugu gauza batzuen jatorria, baina eta holakoetan batzutan kontatzen da denbora asko zurrunagoa. Oso, ez dakit, garaia kasik, oraingo garaia hasi baino lehenago, beraz mundua
oraingoa den bezalakoa baino lehenagoko garai batean. Baina gure mitologia gehien bat oinarritua eta baita jendeen, gu bezalako jendeek eta izaki mitikoen arteko harremanak kontatzen duena, horako gauzak kontatzen dira aski berrik, batzuk aspaldian, beste batzuk aski berrituak. Eta gainera hori interesgarria da, ze gaurkotzen da mitoa. Esan dute harremanetan, izaki mitiko eta pertsonen arteko harremanetan finkatua da. Harreman horiek gehienetan, ez beti, baina gehienetan gatazkatsuak dira, eta hor badira armak eta baliabideak. Orduan, baliabideak eguneratzen dira ebangelio etorri zenetik, ebangelioa ageri zen. Armak, suzko armak etorri zirenetik, esaten da, ez dela gehiola minik, eman dezagun, Eibarko arma fabrika denetik. Eta gero eguneratu da, eta nik entzun izan dut, orain ez dela gehiago armo atomikoagatik, beraz eguneratzen da, eta aktualidade hartzen du. Geure burua islatzen duen ez dakit, gure bai, zentzu batean bai, baina gehien bat nire ustez mitoak mintzo dira kezkatzen gaituzten gauzei buruz. Nunbait gogoeta egiten da kezkatzen gaituzten gauzei buruz. Nolakoak garan ez beti mitoetan adibidez gaiztakeriak egiten direnean, gaiztakeri asko egiten dira, batez ere jendeek egiten dituzte izaki mitikoekin, alderantziz ere, baina eta ez dakit noraino, nire ustez bada distantzia bat jendartean eta mitoetan pasatzen diren gauzen artean. Bada biztan da, bada harremana bada, baina ez beti. Eta gero mitoek bai eragina dute, ze olako zirkunstantzia nunbait izan litezke mingarriak edo kezkatzekoak, eta mitoetan gogoetatzen dira, eta nola mitoak sinetziak diren, ze ez dut esan, baina mitoen nire ustez, mitoen beste ezaugarri ezinbestekoa da sinetzia izatea. Bestela ipuina da. Orduan, zuk zure arazoak eta zure kezkak nunbait formulatzen dituzu mito baten bitartez, eta gauza miresgarriak dira, ezoikoak, eta gainera horta sinesten balin baduzu, mito horrek kontatzen duena badu nunbait simboloek betetzen duten eginkizuna, eta da arazoak formulatzea. Eta horren bidez nunbait hasten zara arazoak gainditzen edo. Ez diezu irten bide ematen, baina nunbait badakizu ez zaizula zuri bakarri gertatzen. Eman dezagun, ez dakit bahiketa bat edo bortxaketa bat eta izugarrizko gauzak agertzen dira horiek ere mitoetan. Eta ez dut esaten justifikatzen dituztela, baina gertatzen zaizunean hor formulatzen duzu, simbolizatzen duzu, eta baduzu nunbait egitura bat gauza ikaragarri hoiei izena emateko eta formula emateko. Niretzat zinezkeririk ez da. Bai, hori nahi baduzu erlijio ofizialak sartu digu. Zinezkeriak dira besteak, animismoak, beraz monoteismoak ez direnak. Eta sinesmenak dira monoteismokoak, niretzat danak dira sinesmenak. Eta gainera, estimagarriak dira gure sinesmenak, monoteismoen sinesmenak bezain beste. Eta nire ustez, hor sartuko nahi, sartu behar ez dudan lekuan, ez ditut erlijioak mailakatu nahi, baina mailakatu behar banitu, lehen emango nituzke goiko graduan animistak, eta beko graduan monoteistak. Erdiko mailan, ez dakit, pentsatu behar nuke, zer emango dut nik erdiko mailan. Erdiko mailan emango ditut politeistak, eman dezagun, bai? Beraz, monoteistak, politeistak, animistak. Guretzat, bizi garenentzako arazo handiena da hil beharra. Hil behar hori nire ustez simbolizatu eta nunbait inguratu behar da gauza nunbait
segurtasuna ematen diguten gauza batzuetan, ez? Horregaitik batzuetan sinesten da beste mundu. Ez beti, gainera, beste mundua beti ez da oso desiragarria ere, ez? Baina nire ustez, hiltzeko behar dugun kontzientziatik heldu da simbolizatzeko beharra. Eta mitoak simboloak dira eta simboloz beteak dira. Pentsatzeko, nire ustez pentsatzeko, hori Levi-Straussen teoria da, baina nik uste dut bai pentsatzeko, arek esaten du mitoek pentsatzen dituztela. Nik uste dut jendeek mitoetan pentsatzen direla. Beren pentsamenduak formatzen eta eratzen eta adierazten dituzte. Beste galdera trampa bat. Nik ikusten dut euskal mitologia Europako herri tradizioan kokatua. Bada gauza asko antzekoak direnak. Bistan da, hemengo mitoak hemen gertatzen dira, hemengo jendeek dira eta hemengo izaki mitikoa protagonistak, baina konparatzen balin badituzu izaki mitiko hemengo laminak eta ez dakit, Bretainiako laminak, hemengo jentilak, edo besteetan gizandiak edo erraldoiak aski antzekoak dira. Eta batez ere, motiboak oso antzekoak dira. Motiboa da, mito baten parte nahi baduzu, gertaera txikia, ez? Unitate txikiena nahi baduzu. Eta motiboak oso antzekoak dira, ez bakarrik hemen, baina mundu osoan badira gurutzatzen direnak. Gero motibo horiek konbinatzen dira, eta behar bada bakoitzak bere moduan konbinatzen ditu, istorio bat eratzeko. Baina historioak ere batzuetan ez bakarrik motiboak Europan badira gure antzekoak, adibidez Zimeniatik etortzen diren laminak. Edo nahi baduzu gurean behar bada ekaitza egiten duen andere bat badugu, eta andere horri ematen zaion garrantzia eta izaten zaion errespetua hori izan liteke behar bada originaltasun bat. Baina badira adibidez Alemanian Frau Holl eta horiek lamiak dira, ez dira nahi baduzu gurean Botoko anderea bezain ilustreak esango nukenik, baina nahiek ere egiten dute atmosferan ibiltzen dira eta eguraldia baldintzatzen dute. Eta gero sorginak ere badira eguraldia baldintzatzeko. Sorginei akusatu zaie ekaitzak egiteko. Anbotoko andereak egiten duena. Baina Anbotoko anderea ez da sorgina. Gehiago da. Andere bada eta errespetu hori zor diote. Baina funtzean nik uste dut oso antzekoak direla. Eta gero nik oso konten nintzen ikusi nuelako Anbotoko anderearen agerkera bat edo irudi bat zirela saiak eta beleak, eta Amerindiarren mitologian oso famatuak dira ekaitz txori horiek eta ikusi nituen horiek ere sugeekin asoziatuak direla. Eta gure Anbotoko anderea ez da sugeekin asoziatua, baina Melusina lamiaren bidez, beraz Melusina hori zen erensuge eta hegalkaria eta emazte bat eta ederra eta historia, gure Anbotoko anderearen historia bera oso antzekoa du. Eta ikusi nuen hor bazela beraz sugea, hegalak, ekaitza eta guzti hori Amerikan dela. Eta Mexikoko ikurran. Mexikon bada, Mexikoren ikurra da, arrano bat, atzaparretan suge bat duena, eta hori da gure ekaitzegileen nunbait batzen alduen simboloa. Bai, ez dakit ongi nola uztartzen den mitologia eta soziologia. Segurazki badute zerikusia. Nire ustez bai, nahi eta ez izan behar dute, jendeek egiten dute soziologia eta jendeek egiten dute mitologia, alde hortatik. Baina, gurean, kasu bat ez dakit hortiz jotzen duen zure galderak, gurean esan izan da Anbotoko anderea bezalako divinitate duen jendarte batek ezin duela matxista izan. Bai? Eta hor ez dut sinesten. Ez dut uste, nire ustez, bizitza bat da zerukoa eta beste bizitza da lurrekoa. Eta zeruko andereek edo zeruko divinitateek ezin dute lurreko jendeen bizitza baldintzatu. Batez ere divinitate horiek ez direlako pentsatuak izan hortarako.
Anbotoko Andrea ez da pentsatua izan emakumeen edo emazteen berdintasuna segurtatzeko. Izan da, nahi baduzu, pizkat sorginek duten eginkizuna egiten du, eta sorginak ez dira inundik ere errespetatuak, naiz eta batzutan esaten da baiz, baina tradizio zaharrean sorginak gaiztoak izan dira. Orduan, Anbotoko Andrea ez da pentsatua hortarako. Nunbait deabrutua izan da behar da Elizak egin du, nunbait deabrutu du, baina berez jadanik ekaitza egiten baitu, eta ekaitza jendentzat ez dela gauza ona, orduan ezin daiteke divinitate guztiz benefikoa izan. Are gutxiago, gizon eta emazteen harremanak berdintasunean oinarritu. Hortan pixka bat, behar da, sobera fokalizatu nahi sortaz, ez? Baina, gero, mitologiak badu, gure mitologiak badu gauza hon bat ez dela dogmatikoa. Beraz, badira, historia oso sexistak, baina historia sexista batek izan lezake beste berzio bat ez hain sexista, edo ez bat ere sexista. Orduan, nik uste dut talde hortatik oso aberatsa dela, eta oso gauza ona. Libertatea ematen dio kontalariari, nahiz eta historia errespetatzen duen eta historiaren egitura errespetatzen duen, nunbait bere doinua eta bere iritzia emateko. Bai, liburu hori oinarria du irratian egindako emankizun batzuetan. Orduan, hortarako irratian emateko aukeratu nituen modu errezan erustez, modu erreza gauzak esateko. Danak ez dira irratiko emankizunak, baina gehienak bai. Eta orduan hartu nuen gai bat, eman dezagun bat izan zen eriotza, nola tratatzen den eriotza. Ez zer erritu egiten diren eriotzaren inguruan, baina nola ikusia da eriotza, edo ura nola tratatua den, edo apesak, edo emazteak orain aipatu dudan zer hori, euskal mitologiak berdintasuna islatzen duen edo ez, nire ustez ez. Eta gero zer gehiago beste gauza batzuk sartu dira, hor emankizunak ez zirenak, adibidez bai, Mariren inguruan, Mari terminologiaren ustez, nik ikusi dudana tradizio zaharrean da, divinitate hori gehien bat andere, senyora edo dama esaten zaiola, Mari baino gehiago. Mari ere bai leku batzuetan, baina. Eta gero Mari deitzeak zer ondorio txarrak izan ditu, ze batzutan mairuekin nahazia izan da, beste bat zaindu mainduekin, zaindi maindiekin, eta horren inguruan nire ustez oker batzuk egin dira, eta hori aklaratu nahi izan nuen. Eta gero, nire gustuko zer bat da, euskararen generoa edo euskararen erabilerak edo euskararen erabileran egiten diren sexismoak batzuetan, ez? Batez ere anaiak esaten denean, anaitasuna esaten denean eman dezagun aurridetasuna edo senidetasuna esateko, edo gizaki, hori giza nire ustez maskulinoa da, ez nire ustez maskulinoa da, seguro, naiz eta orain neutro gisa erabiltzen da, baina maskulinoa da, eta maskulino ideia ekartzen du burura, eta hori justifikatzeko jende terminologia erabiltzeko, jendartea edo jandaki edo jendadia, hori justifikatzeko beste kapitulu bat egin nuen, hori nire kapritxoa nahi baduzu. Ez, sobera, ez. Tesia egin berria nuen Orozkoari buruz, eta tesi hori egiterakoan errepasatu nuen Euskal Herriko mitologia, kasik pentsatzen dut gehiena, eta munduko batzuk ere bai. Orduan gai hori fresko-freskoa nuen buruan, eta orduan egin nuen olako emankizunak egin arau, naturalki egin nuen, musikaz lagundua, musika ere sartu dut, eta liburuan ere sartuak dira zen musika erabili ziren emankizun horietan, zen ustez musikak oso adierazgarriak dira. Eta ez zen oso zaila izan, ez. Liburuak orain berrikitan hasia dut Aingero Epaltzaren mendia joak, uste dela bai, baina bakarrik lehen historioak nago eta ez dakit ongi. Gero lehentxeago irakurri dut oso gustora Lola Zarratearen Lolita, autobiografikoa da,
pixkat desiguala da bera, baina gustora irakurri, zati batzuk oso gustora irakurri ditut. Eta lehenago gustatu izan zaite Bernardo Txagaren Nevadako egunak. Bai, hiru. Eta gero, gomendatu behar dut, Zerkanen Euskal Herriko ipuin eta leyendak, mitologiaz interesatua den norbaitek, nahitezkoa du Zerkan irakurtzea, lehen bilduma zelako, dialektoan dago, baina lagundua, eta ez da oso erraza izango, oso zaila izango alfabetatu batentzat.